Nik uste dut apurken gauzela dije duten, nino sinestu ezinik apurtxu bet. Sufritu genuen, eta sufritu arazi zigun horrek txapelak bere zapore gozoa eukitzea eragin du, así que oso pozik. Hasieratik amairera arte ez, ligako partiduetan bebai, ingen zen partiduek bisek oso onak izan ziren. Gerozta hobeto moldatzen jungea, asko komunikatze geha elkarrekin. Nik uste finalien bikote gehiago izen ginela eurek baino. Eta, azkenen lortu dugu helburua ez, txapela jaztea. Azkenen olatz bezalako aurrelari batekin jokatzea beti da placer bat. Beste aldetik ordea, jendea aztezu olatzekin zea da, irabazin beharko zue. Gustoa olatzekin jokatzeaz, baina irabazteko presio horrek ere baita eragiteo. Itxaso nik uste dut bere papela perfektuen dabela, eta oso gustora. Arro gotekoaz, azinen bere bezan, urterik urtera hobetzen duela, azken urte guztian zehar lan iten dugu beti hobetzen egoteko. Txapela honek horren isla izapur bat. Finalea hilatu da, baina txapela jaztea, eta gaina lehenengo aldiz oso pozgarria da, txapel gehiago irabazteko aukera dakan.